Modulo baten atasa entregatzeko, atasaren atalean sartuko gara. Hemen klik egingo dugu eta lehenengo eta behin hor agertzen den informazioa irakurriko dugu. Ikastaro honetan informazioa irakurtzeaz aparte, badago aukera bat, gure atasaren egin beharreko atal guztiak egiaztatzeko. Hemen daukazue checklist moduko bat, bale? Egiaztatuta daudenean, bidalketaren botoian sakatuko dugu. Gehitu bidalketa. Hemen klik eginez, beste orrialde batean sartuko gara. Link bat txertatu nahi badugu, joango gara bera, link bat txertatu nahi badugu, online testua agertzen den tokian, linka txertatu edo itsatsiko dugu, bale? Bai, testu bat jarri ahal dugu eta testuarekin lotuta URL-a edo zuzenean URL-a itsatsi. Fitxategi bat bada, hemen klik eginda, gure fitxategietara, ordenagailuan gordeta ditugun fitxategietara joan gaitezke eta nahi dugun fitxategia hartuko dugu eta igoko dugu. Eta igo fitxategi hau botoian klikatuko dugu. Amaituta dagoenean, gorde aldaketak botoian emango diogu eta atasa entregatuta geratuko da.